Hala, 40 urte inguru, Azpeitiko emakumeek izugarrizko pauso bat eman zuen. Eta Azpeitiko danborradako historie aldau zeben esatekoz, lehenengo aldiz, danborra jotzen erten zebelako. Ordutik aurrea parte hartzea ikusi du pixkanaka nola jotzen jondan, eta gaur egungo egoeri da, gaur egungo argazki batea ailatzea, ez. Dana dalare, hain natural ematen, gaur egun hain natural ikuste deune argazki hori ez da hain erresa izen, eta denboran zierrindako lan eta burroka baten ondorio izan da. Izene, lehenengo emakumeaiek hartu zeben erabaki hori, eta ausardiz entzeben gesto hori, eta gero danbor talde desberdinetan adibidez, emakume damanak parte hartu zezaten, mugimendu feministak ere kriston lana egin izan du horratzetiken. Gaur egun eskubide bezala edo nahiko normaltzat ikusten duen egoera hau, lan eta trajektori oso handi baten ondorio dela, esan nahi dugu. Herri bezala, injustu ezan egoera bati, denborekin buelti emati lortu dugu, eta ez da erraxa izan, baina merezi izan du. Eta guain aurkeztu duen amamaren danborra dokumentalak, pixket danborradan parte hartu izan den emakumeen testigantzak edo histori txikilek jasoiez, pixket egin izan den lan horri edo beti ikuste ez deunatzeko lan horri, errekonozimendu bat itie dauke helburu bezala. Eta, etorkizuneako, ondiken gelditzen eskigun, berdintasunen bideen gelditzen eskigun erronka desberdin denai, pixket aurre egiten laguntzeko, pixket indarrak hartzi edo. Amamaren danborra dokumentalak eta 2 pertsonan historie jasotzeu, 50 minutu ingurun. Adin eta genero diferentetako jendie da, eta Azpeitiko danborradan ze esperientzi eukidun lehenengo pertsonan kontatzeuna. Dokumentala prozesuan oiteako orduen azpimarragarriena irutu zatena aniztasune izen da. Agertzean pertsona bakoitzek modu desberdinen bizi izen du emakumeen presentzie danborradan, eta hori badaude lan indeben pertsonatatik hasi eta normaltasun osoz bizitzea alaudien generazio berrieta. Igual hasiera baten zerbait pentsako gendun, eta gero bidiek beste zerbaitea igual eman gaituzta. Baina dana dalakukin, Paolak ondo esan du bezala, bai oindala 40 urte hasiera eman zioen emakume horien esperientzien islada bat izan da, baina ahaztu gabe orain eta etorkizune, nik uste hori dana biltzeula gure dokumentalak, ezta? Eta egia da, eta pertsona daudela, horrek esan nahi du, 22 bizipen desberdin diela, eta izan altzitezkela beste pila bat, ezta? Azpeitiar buruko bat. Baina pixkat isla izan da, askotan pentsatze dugu, baina hori jazta, ezta? Eta jazta onta aleatzeko bide bat egin behar izan da, ezta? Eta dokumentalen ikusikoan bezala, eta emakume behek esaten bezala, bakoitze bere esparruen, saiau da, aldun bezala, nolabait terren hori pixkat irabazten eta lantzen. Eta horreatik elkartuko gea, esate bateako bihar, danok, ezta, pixkat behaiei eta gaur egungo emakume eta etorkizuneko emakumei omenalditxo hori egiten, bakarren batzu momentu baten lan pixkat, ez puskat intzebelako. Prozesu hau esperientzia aztezin izan da. Paolakin lan haitie, Nora, Juri, Ander, nola ez gurean aurbildu dien partaide hori edanakin, bi aktorekin, gauza din bezala, urte zailin tokan zaigu, etorri zitzaigun COVID-a, beste mundu guztiak bezala, honek geldialdi bat eman zigun, berriz arrankau, grabaketakin hasi, nola antola, zen material asko da bilduta, hemen 50 minutu daude, baina ordu asko daude, hor grabauta, beste zerbaitetako, beste egun bateko balio bade ondo. Orduan, hori da, horredan hankudeak eta hor, Paola ibili da irudiek, besti, dana txukuntzen, zuzendari, ez? Zuzendari ikuspegitik, baina esperientzi bezala izan da, aztezine, guretzako, danantzako, okerrezpan aurreneko alde izan dokumental baten sartzen ginena, eta, dana ikasi berri zen dugu, biret nolain dana ikasi berri zen dugu. Eta gero, azkeneko puntu bat, aitzen nahiko nuke, gu, elkarrizketatu ekin egon gehanin prebiaik ez da egon, gu ez geha egon, eta ze kontako zenukeo, ez geha zirikatzen ibilia horretik. Orduan,
niri interesatzen zitzaten, desde luego, elkarrizketatu horiei haitzen nahi zenien, grabatzeko instante hortan nik ze hain ez jasotzen. Bai, ea kapaz gehan hori reflejatzeko gero kamera horrin dokumental honetan. Ez da, nik sentitzen nituen gauza horiek, ze momentu horietan sentitzen genituen, nunbait idatzita azaldu, pues, batzutan emozitu, negarrana, parre indeu, amorrure sentiu deu, ez da, eta jo, pues, haber kapazak izen gehan hori publikuna alegatzen, ez da, pixkat horro. Orduan hori izen da, esperientzia oso aberatsa, geure gora berakin, ez da, ze urte erreza ez da izen, baina, bueno, egin esan, pozik gaude, bizi izateko aukeri eukidenak, ez da. Nik ikuslea Azpeitiarrai dagokionez behintzet, nahiko nuke, eta bi pertsona horietan reflejauta sentitzez bai behintzet, bakoitzek norbean burui galdetzie emakume izen da danborradan ertetzeko gogu eukiezkeo eta bat ematek ez utziezkeo, debekau ezkeo, ze sentiuko luke ben.